Egun on guzti hori eta ongi etorri. Jaunaren eguneko batzarrontara bada ongi etorri. Gaur hasten dugu Kristobok liturgi urte berria, abendualdia. Liturgi urte berriaren hasiera honetan prestaketa giroa izango dugu nagusi. Abendualdiko igande hauetan Jainkoaren semearen lehen etorrera gogoratuz. Eguberri jaietarako presatuko gara. Jesus dugu gure itxaropena. Abendualdi honetan oroitu nahi dugu bizitzan bidean goazela. Pausoka, pausoka, zailtasunetan, baina itxaropenean erromez garela. Hori irudikatien nahi dugu Eukaristia zira honetan, beraz, hartu arnaza, zuti jarri, eta jarrai dezagun aurrera. Beraz, jainkoak berak lagun diezaigula salbamen garai berezi hau gogoz bizitzen. Eta etor dedila gaurko mundu honi bere paketik ematera, gaurko gizarteari bere poza eta zorionzna eskaintzera. Hasi gaitezen bada abestuaz, zatoz, jauna. Zatoz jauna, gaur zaiduzu mundua, zori gaitzez ainda ondatua. Zatoz jauna, Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Bai, erromesak gera, eta bizitza egiten ari gera, pausoka, pausoka, pausoka. Bakoitzak geure motxilakin, gure umetxo hauek lagundu digute hori irudikatzen. Hene Elizako pasilon erdian, pausua jarri ditugu, horreneko igandeko abendualdiko horreneko mezua, baina hori irudikotu nahi izan dugu, ez da? Itxaropenean erromez, gerala, ez da? Eta, bueno, gure itxaropena Jesusengan dago, ez da, azken itxaropena. Eta, abendualdien beti egiten dugu, Jesus horregatik, ez da, gure itxaropena da, gure argia da, pues argia pizten dugu, ez da, 4 kandela daude, 4 aste dira, abendualdian, begiratu honutza nahi bezute, abendualdian 4 aste dira, eguberri egun arte, eta orduan, banaka joango gara pizten, igandero, Gaur aurrenekoa piztuko dugu, eta
kantatuz piztuko dugu. Abenduaren kandela. Abenduaren lehen argia. Lehenengo kantua, lehenengo argia. Abenduko lehen argia, itu zarra dagiltza, antzinatik iragartzen du, salmamenaren hitza. Profeta zaren itxaropenez, barnez pozez gabiltza. Zori pozgarria dakigu, erreinuko bizitza. Ta erruki dakigula jainko guztiz ona. Ta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Orain umetxoak jungo dira kantzelara, tan jarraituko dute beraiek, guk hemen jarraitzen dugun bitarteak gero etorriko dira. Ez eseri, aurreneko toitza ingo dugu, haindikan ere. Bankutan zaudeten umek ere, segi behaiekin. Egin dezagun otoitz. Hainko aita on eta betierekoa, emaiguzu zeure fededunoi, abendualdia astean, gugana datorren Kristoren bidera, ekintza honez beterik ateratzeko gogoa. Azken egunean bera aintzaz etortzean, haren eskuinaldean jarririk, zeruko erreinua iriz dezagun. Zure seme Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jeremias profetaren liburutik. Begira, badatoz egunak dio jaunak, eta egun horietan beteko dut, nik Israel etxeari eta Juda etxeari emandako hitza. Egun haietan eta ordu hartan, legezko muskil bat sortaraziko dio Davidi, eta eskubidea eta zuzenbidea ezarriko ditu lurrean. Egun haietan Juda salbatuko da, eta Jerusalenen lasai biziko dira. Ona, herriari emango zaion izena, jauna gure zuzentasun. Jaunak esana.
San Polo apostoluak Tesalonikarrei. Zenideok, jaunak gehitu eta ugari dezala zuek elkarrentzat eta denontzat duzuen maitasuna. Ugaria den bezala guk zuentzat dugun maitasuna. Horrela, sendo ditzala berak zuen bihotzak. Jesus gure jauna bere santuekin etortzen denean, santu eta ezankizunik gabe aurkez zaitezten, gure aita jangoikoaren aurrean. Azkenik, zenideok, eskabide hau egiten dizuet Jesusengan. Ikasi zenuten nigan nola bizi jangoikoari atsegin emateko. Egin beraz hala eta jarrai hortan aurrera. Badakizue, guk Jesus jaunaren izenean eman genizkizuen erakutsiak. Jaunak esana. Zutik prestatzen gara, Evangelio Santua entzuteko. Aleluia, bestuaz. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zuri Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Zantzuak izango dira eguzkian, ilargian eta izarretan. Estu ibiliko dira lurrean herrialdeak, itsasoaren orruz eta uin indarrez zoratuta. Gizakiak arnasari gabe geldituko dira, munduari gainera datorkionaren beldurrez. Orduan, ikusiko duzue gizonaren semea indartsu eta aintza haunditan etortzen hodei batean. Guzti hori gertatzen hasten denean, zuti zaitezte eta jaso zuen buruak, hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Egon erne, ez bitez moteldu zuen bihotzak, ordikeriaz, mozkorkeriaz, eta bizitza hontako kezketan. Ez bekizue egunura atsekabean gainera erori, ustekabean gainera erori. Sarea bezala etorriko bai da lurrean bizi diren guztien gainera. Egon bada beti erne eta egin otoitz, etorri behar duten guzti hoiei ies egin ahal dezaiezuen. Eta zutik egon ahal zaitezten gizonaren semearen aurrean. Jaunak esana. eskerrak zuri jauna. Aurrena, esan behar dizuet, atzo izan nitzan beste batzukin, parrokiko beste batzukin, San Feliu de Llobregat Eliz Barrutian. Atzo, Xavier Gómez Azkoitiarra,
hemen gure Kristau elkarte hontan bere aurreneko fede heziketa hartu zuena, hemen bertan apaiz egin da bar. Bueno, Xabier Gomez atzo, San Feliuko Elizbarrutian, sagaratua izan zen hango gotzai bezala, hango hartzai bezala, neon ginen. Eta, bueno, aurrena, zan nahi dizut, bere mintzaldian, pare bat aldiz, Azkoiti aipatu zuen, hemengoa zala, eta bar. Eta momentu batean ere izenare esan zuen, eta esan zidan hori. Transmititu nere izenean, Azkoitiko Kristau elkarteari, nere esker ona. Beraz, hori aurreneko gauza, hori esan nahi dizuet. San Feliuko gotzai denaren, esker on hori, hemendik sortu zalako. Hemendik, ez da. Aurreneko pausoak, hementxe. Liturgi urtearen hasiera, ez da, abendualdia. Bueno, alde batetik Jesusen jaiotza ospatuko dugu. Bera da, itxaropenean erromez, esan dugu, urrengo urtea, baina urten hasita, izango da jubileo urtea, Eliz Universalean, eta baita ere gure Elizbarrutian. Eta ikurritz edo lema izango da hori hain zuzen, itxaropenean erromez, eta guk nahi izan dugu, abendualdiaren hasieran hori irudikatu, hemen umetxoak bere motxilakin, anatzekaldean pauso batzu jarri dira, esaldi bat, gaurko mezua, abendualdiko aurreneko igandeko mezua, eta horrela igandero egingo dugu, horixe, erromez gera, pausoka, bidean goaz, personalki gure giza historia, bidean goaz. Bidea egiten ari gera. Itxaropenean bihotzean dugula. Itxaropenean erromez, ez da. Bueno, Jesusen bera da gure itxaropena. Jesusen jaiotza ospatuko dugu, egu berria. Baina baita alde, badu beste alderdi bat gure abendualdiak, gure historiak, ez da. Hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Zaigu, pare bat aldiz edo, egun hartan, orduan, egun hori, batzuk esaten dute, 8. eguna, jainkoaren eguna, ez da gurea, egun handia esaten dugu euskeraz, bueno, hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Historian hori egiten ari da, naizta itxura baten ez, izan horrela. Bi gauzoiek, eta bidean goaz, bide hortan goaz. Ez da evangelioa, irakurri den evangelioa, hizkuntza apokaliptikoa da, oso simbolikoa da, ez da, entzun deguna. Baina, ezina ukatu, ez da gezurra, irakurri degun zerbait, ez du ibiliko dira lurrean herrialdeak. Hori ezin dugu ukatu, hori gertatzen zaigu. Ukraina dala, edo Gaza, Israel, Mali, Sudan, ez dakit. Hainbat okitan, ez du ibiliko dira lurrean herrialdeak. Beste aldetik, entzun dugu baita ere, gizakiak arnasari gabe geldituko dira, munduari gainera datorkionaren beldurrez. Batzuk esaten gure gizarte aztertzen dutenak, esaten dute gure garai hau, kezkaz betetako garaia dela, beldurra nagusitzen dela, eta nora ezean bagabiltzala. Ez da gure garai hau, hori ere zinukatu. Baina aldi berean, hoxe da ba, ez da, hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Edo, esan dugu, orduan ikusiko dezue, gizanaren semea indartsu etortzen. Itxaropena dugu bihotzean, ez da, itxaropena dugu bihotzean. Ez gera erromez hilak, lozorroan eroriak.
Horregatik mezua, aurreneko igandekoa, da, bazpare, mezu baikorra da. Lehengoan esaten dizuen bezala, evangelioak alerta baikorrak egiten dizkigu. Zuti zaitezte, jaso buruak, hartu arnasa. Zergatik, horixe ez da, hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Giza historian hori egiten ari da, naizta guk zailtasunen artean bizi, baina itxaropena bihotzean. Beraz, esango digu azkenean, egon erne, ez moteldu, egin otoitz, eta bizitzan jainkoari atsegin zaiona egin. Hau da, bere erreinua ereiki. Itxaropena jainkoak emango diguna da, baina baita ere guk eragiten deguna da. Bere erreinua, zenide elkartasunen erreinua egin. Hori, itxaropen hori bihotzean daramagu. Hori da, aurtengo abendualdian, kontuan eukin nahi deguna, ze hurrengo urte osoa hori izango dugu. Jubile urtea, itxaropenaren urtea. Hala izan dedila, zutik jarririk egin dezagun geure fede aitormena. Egin dezagun otoitz. Eskaera bakoitzari erantzungo diogu abestuaz, zatoz jauna gu salbatzera. Eleizaren alde, sinudoa amaitu berri dugun une honetan, burua eta bihotza zabali dugula, zur mantendu dadila espirituaren eraginari, Jesusen bidetik bideratu dezan Kristau elkartea. Egigun otoitz, zatoz jauna, gu salbatzera. Kristau guztien alde, abendualdia izan dadila guztionzat, evangelioan esaten zaiguna entzun eta eguneroko bizian bildur gabe iragartzeko unea. Egigun otoitz, zatoz jauna, gu salbatzera. Mundu guztiko agintarien alde,
beti, guztien onaren bila lehiatuz, zuzentasunaren alde eta pakea defendatzen ahalegindu daitezen. Egigun, otoitz. Hemen Eukaristia ospatzera bildu garenon alde. Zeuren espirituaren laguntzaz, beste zenide guztiekin batera, zure etorrera prestatzen jakin dezagun. Egigun, otoitz. Eta gogoan ditugu gaur herriko bi famili, bi gizon gazte, sasoikoak, dira bi familietan. Eta, bere sufrimena gogoan daukagu, jaunari eskatzen diogu babestu ditzala une honetan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Onartu jauna, zure esku zabaletik hartuta, dakarski zugundoaiak. Egizu ogi ardo hauekin, oraingo bizitzaldian ospatzen dugun Eukaristia, zure erospenaren betiereko sari gertadakigula. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zutik bezalez. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin, gora bihotza, jauna gandazkagu, eskerra jangoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nun aita beti guk zuri eskerrak ematea. Hauna, aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera behin apalik etorri zen gizon egina, betidaniko zure asmoa betetzera, eta guri zerurako bidea zabaltzera. Berriz etorriko da aintzaz beterik, orduan guri bete-betean ematera, orain fedez itxaroten degun saria. Horregatik aingeru eta goiengeruekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu.
esan hori etortzeko. Anduziako esan di. Osana, zeruko Joinengo dugu momentu bat, aberrumek etortzen diran, Santos garaian etorri behar ziren, zatu ingo zitzaien. Bestek ezpada. Ondo, bueno, zuek egin duzute zuen lanan, Guk ere bai gure hemen, Oain, jarraitu ingo dugu, zuek hortarako ari zerate prestatzen, jaun hartzeko. Beraz, Jesusek egin zuen azken afarikoan egingo dugu orain, Beraz, ernegon, albaldin badezute, Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu ogi ardu hauek zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Oain egiten dugu berak egin zuena, berak saldu zutenean, bere eskuetan ogi hartu, bedeinkatu zuen, zatitu, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok ontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afal ondorenen berdinkaliza harturik, bere eskutan bedeinkatu zuen, eta eman zien ikasleri esanez. Hartzazute, eta edan, guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat, eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zu eriotza dugu aitortzen, zu jauna Egu berri egunean, zuen pausoak eta zuen bidea eta gurea, jaiotzaraino jungo da, oain dikan bukatu gabe dago, baina jarriko dut eta horrutzaino iritsiko gera. Jesus da gure itxaropena esaten dugu, Jesus, eta beraz, bitartean gure artean dago, hementxe, ogi eta ardo hauetan gurekin, beti gurekin bidean, Bueno, oroitzen dugu, hori dana, Eliz osoarekin batera, Francisco, aita santua, erroman dagoena, eta Eliz osoaren buru dena. Eta Fernando gure gotzaia, baitare, hori, Donosti neoten da, baina Gipuzkoan buru egiten duna, Bueno, eta gero oroitzen ditugu beti,
hildakoak. Gaur hauek, Juanita Landa, Miren Sasieta, Marisabel Ibazeta eta Maximino Barkero, hauen heriotzaren aurreneko urtebetetzean. Oroitzen dugu baita ere, inberria dena, bere bederatzi urreneko mesa ospatzen ari gera, Maria Teresa Azkoitia. Eta oroitzen ditugu baita ere, Juan Carlos Mendizabal, hilberria, Bergaran, hemengoa. Burruntzi baserriko sendian hildakoak, Jose Iturbe, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Maria Ángeles eta Rita Zubizarreta, Miguel Aizpitarte, Antonio Urzelai, Maite Barriuso, Mari Carmen Azkoitia, Arantxa Arano, Ignacio Egibar, Agustín Aldalur, Candelaria Zabala, Maria Aldai eta Conchita Garate. Ikusten dezute, izenez oroitzen ditugu, Jangoikoaren aurrean, maite ditugulako, eta eskatzen dugu Jangoikoari mandezaiela betiko bizitza bere onduan. Eta orain, elkarrekin Jesusek zantziguna egingo dugu, gure aita. Baina horrena, zango dugu hori horrela. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza, guztia, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eta orain hori, zuek ere gure aita ikasten ongozete, edo badakizute, baina bain kantatu egingo dugu. Salbatzaileak agindut erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagu. Gure aita zeruetan zerana, santu izan dedizure izena, etor medizure reinua, egin medizure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegun eskero, ez gaitzatzuten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Jainko aitari eskatzen dugu libra gaitzala gaitz guztietatik eta mande igula munduari eta elizari pakea. Beharrezkoa dugun pakea. Nik momentuz, hause, jaunaren pakea, beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Bakoitzak pakea dugu barruan, eman diezaiogun pakea elkarri. Elkarri. Munduko pekatua,
Hau da ba Jesus, ogi bezala, ematen zaiguna, ogi bezala, ogi irudipean ematen zaiguna. Zorionekoak honen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatu nahizko. Egin dezagun otoitz. On egin diezagula jauna, orain ospatu degun Eukaristia honek. Eta egizu mundu honetako zailtasunen artean erromez gabiltzanok, zure ondasunak maita ditzagula, eta hoietan jarri dezagula geure bihotza.
Jesu Kristo, gure jaunaren bitartez, Amen. Eta paisaren bedengapen nagusi hartu aurretik, abeste zaigun Ama Virginari, Ama Maite Maria. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedenka zaitzatela jangoikoa alguztiduna, aitak eta semeak eta espiritu santua. Amen. Zoazte jaunaren pakea, Eskerrak jainkoari. igande ona igaro, eta zuek urrengo arte, eta abendualdiko lana egin, edarki, egun ona pasa.